Kaixo, hemen gaituzue berriz ere arte eskolatik gure bigarren tutoriala aurkezten. Oraingo honetan, aurrei zuzendutako ariketa bat proposatzen dugu. Hau da, leihotik begiratu eta ikusten dutena kolaxearen bidez egitea. Bertan, leihoa bera eta kortinak ere azalduko dira. Lehenik eta behin, marraztu nahi dugun leihoaren argazki bat aterako dugu. Ezin baduzue, zuzenean egiteko aukera ere badago. Erabiliko dugun materiala honako hau izango da. Argazki kamera, arkatza, margoak, bakoitzak etxean dituenak, erratulagailu, koloretako arkatzak, argizariak, baita goraizak eta kartulina bat, nahi dugun kolorekoa. Bertan montatuko dugu gure leihoa eta. Leihoa aukeratu dugunean marrazten hasiko gara. Leihoaren marko, kortinak eta kanpoan ikusten dugun guztia. Ikusten dezutenez, marrazki honetan bi plano desberdin bereizten dira. Lehenengo planoa edo leihoaren markoa eta kortinak dauden planoa eta bigarren planoa edo kanpoan ikusten dugun paisaia. Marrazkiaren detaile guztiak prest dauzkagunean, kolorea sartzen hasiko gara. Esan bezala, bakoitzak nahi duen margo mota erabil dezake. Edo beste aukera bat da, bat baino gehiago nahastea.
Bukatzeko, interesatzen zaizkigun elementuak, kolaxearen bidez, hau da, koloretako paper zatiak moztu eta pegatuz, burutuko dugu. Guk, kasu honetan, kolaxea modu honetara jarri dugu. Periodiko zatiak leihoaren markoan, koloretako kartulinak kortinetan, eta aldizkarietako papera lorontzien. Ia zemoz geratzen zaizuen. Jakin nahi duenak marrazkiak bidali ditzazkeela. Marrazki horiek eskolako webgunean jarriko ditugu. Marrazkiak bidaltzeko helbidea zelaiaristi@gmail.com. Hurrengora arte!